jaso du urrezko guga, eta guretzak izan da akto oso polita, hunkigarria, lagun bat falta zaigut, ez da, orduan, handeren presentzia egon da, baina nik uste dut guri gustatzen zaiguna da jaia, da taberna egotea, da pregoia botatzea, guretzak kuadria bezala eta kofradia bezala izango da izugarria. Gustatzen zaigu, asko gustatzen zaigu jaia, eta bueno, naiz eta akto formal bat izan, guretzak, bueno, barre egin dugu. Gure ustez, hau ez da Lander eta Imanolen jaia. Batzutan, guri Lander eta biok gaude hor goian, hau da, kuadriaren jaia. Denok partxatzen dugu, denok lan egiten dugu, eta guk horrezegatik gut txiki bat banatu dugu, zeren denon jaia da. Kuadriaren jaia eta Amurrioko jaia. Gure ustez, Amurrioko herriari jai bat antolatzea oso pozgarria da. Guretzat oso pozgarria da. Eta aurten jende izugarria egon da, eta jende gazte, eta bueno, urte batzuk jarraituko dugu, eta gero norbaitek hartuko du gure testigoa, eta guk baino beto egingo du, hori ziur.